eskua sartzeko biharraina denboaik ez, eta azkenin pelota pasa egin du. Ondorioz, Belgikarrantzako kintzia, eta biharren arraia jokoan. Errestua bikaina egin du, Bai. Eta aldeko ipinu du, baino txapeldunaren kolpea... Bai, ona, indartsu jokatzeik, pelotei horrek, eta bestian aukera murrizten dizki. Bigarren sakea zuzenean kanpora, kintzean berdin dutik, 15na. Eta lehen lerroarentzat zein zaila den pilota horri erantzutea. Horregatik, bigarren lerrokoak eskatu baino, lehenengoak zuzenean erantzuna izan du eta ezin. Azkenian jokuan abiadura, kolako erabakiak hartzen zaildu iteu, eta ez du gerresa ez, erabaki honena beti hartzia. Eta aipatu digute teknikariek, lehen aipatu dugun bezala, Jon Redondo hor ikusleen artean, zelai erdiko marra atzekaldean dagoela. Erantzuna, Belgikarrek oso ongi lortu dute, bigarren botean. Berriz ere, metro bat lortu nahian. Bai. Nahiko asti jokatzen ditek zentzu hortan, Belgikarrak, ez dakit, ze ohitura duten hori, ohitura guztiz garbila ere ez du, baina, utzi ingo zio gorko zuintzat. Azkenean zaila da, izan ere pilota kolpatu ondoren, bai jokalariak karreran datorrela mugitu egiten da, eta pilota ere ez da gelditzen. Orduan, zaila da epailentzat puntu zehatza zein den asmatzea. Erantzuna zuzenean kanpora, 30. puntua, 15 eta 30 aurretik dira Belgikarrak, eta jokoan aldiz launako berdinketa dugu. Hemen Donostiako Sauez esplanadan Zurriola gainean, Donostiako Kursala eta Urgul mendia ikusten ditugula parez pare. Hemen ipini dute Boteluzeko Championseko joko hau, eta finalerdietan ditugu bi taldeak dira. Alde batetik Bas Rode taldea, Belgikarrak, eta bestetik Parsen Valentziarrak. Zuzenean kanpora Parsentzen kolpe hori, eta 15-40ko markagailua ezarri dute. Ondorioz, aurreneko arraia jokatuko da, arraia pasa. Lehen kokatutako arraia horretan jokatuko dute. Oiduk. Eta goratu, jada holandarrak finalean ditugula, lehen finalerdian 8 eta bati gailendu dira Belgikar beste taldearen aurka. Eta horren bestez, holandarrak aurkari bila. Launa eta 15 eta 40ko puntuak ditugu joko honetan. Launako berdinketan jokoei dagokienez, partia ikusgarria bigarren finalerdi hau. Bai, orekatua partidua oso. Ia, 15 aurre garrantzitsua da, jokua definitu lezakelako. Eta behin aurre hartuko balute, Valentziarren kolpea psikologikoa ikusi behar nola gainentzen duten ondoren. Bai. Valentziarren sakea. Altura gutxiki, zuzenean kanpora. Kanpoa. Aurretik ipini dira 4 eta 5 markagailuan. Orain Valentziarra burumakur, eta aldiz Belgikarrak pixkanaka auspotzen nahi ditu. 5. jokua irabazitek, eta esan duguna ez, azkeneko 2 joko hauen bilakaeran pixkat indartzen nahi ditukela Belgikarrak. Bai. Arrazoi, Txomin, Joseba Zaldua ere badugu ikusleen artean. Realeko jokalaria. Gaur derdia etxegoa, ez? Ez komoko dute dengo? Ideia irik gerez. Bueno, eta jokoak ekingo dio. 9. jokoan. Eta horra. Arraia, berriz boleaz ongi moldatu du Belgikarra. Eta nik uste aldia horrek
horta nahi dila egiten Belgikarrek, ez? Boleaz guendik regular seitzen txapela du jokalaiak ematen zio pelota indartsu, eta Valentziar gaztia eta bere pixkat bajatzen nahi ditu pixkanaka. 4-5 aurretik dira Belgikarra jokuetan, eta joku honetan utxanako berdinketa daukagu, eta lehenengo Ilerra jarrita, eta bigarrengoa ere aldeko dauka. Bai, berriz kolpia indartsu mantziok, eta jokalari asko pasaizkik, eta indartsu ditu. Biharren arraia pasa, kasu honetan Belgikarrak sakera, eta Valentziarrak errestura. Aurreneko arraia hasiera batian, borrokatu egiten arraia bat, ez, esango dugu. Erdi eta erdi. Oidek, eta biharren arraiak igual Belgikarran alde gehiago du, ez? Eta hemen ikusten dugu, bi estilo joku ezberdin direla, bat aseguratuagoa Belgikarrena, eta besteak aldiz arriskatuagoa, eta horren bestez akats gehiago egin dituzte, eta aurre hartu dute markagailuan Belgikarrek. Lehenengoan ongi babestu dute Belgikarrek, eta Belgikarrantzako 15 eta huts Belgikarrak aurretik, eta biharren arraia. Hasiera batean aldeko duten arraia da, horren bestez logikoena huts eta 30 jartzea izango litzake. Hala. Ikusiko balare. Sakatzeko prest Belgikarra. Txaro izan ere ura eraten ari zen 5. jokalaria, Belgikarren 5. jokalaria. Horra sakea egitera. Sake luzea. Ongi erantzun Valentziarrak. Botearen ondoren erantzun txapeldunak. Zuzenean kanpora. Aukerako pilota alperri galdudik. Ematea jondek eta azkenin eskapo intziok kostaotik. Baina, ze segurtasun duen beregan, boleako estilo horretan, eta botea jo ondoren ere. Boti bolea ez ematen zio, bai. Ongi moldatzen duk, indartsu jotzen zio pelota, eta mina asko iten nahi ditu Belgikarra kolpe horrekin aurkari jai. 15 berdinketa 4-5 aurretik Belgikarrak, sake luzea, zuzenean kanpora. 15 Valentziarrentzat, 15 eta 30 aurretik ipini dira. Valentziarren zaleak ere orain taldea aupatu nahian. Eta arnasa Valentziarrentzat, bi akats indizkitek, aurrena esan dugu, aukerako arraia ezuna kanpo bota eta Valentziarra iman diola. Oain sakia eta ia ba. Berrize Valentziarrak aurretik markagailuan joku hontan. Belgikarren sakea, altura handiko sakea, ipini barruan, eta ongi gelditu Belgikarrak. Boleaz ez dituk hasieran bezain fin moldatzen nahi, Valentziarrak, oiduk. Eta Belgikarrak berriz konstante, nahiko erregular mantentzen ziote behen jokuari. 30 eta 15. 4-5, 10. jokuan gaude, lehen bederatzekin nahikoa izan dugu txapelduna erabakitzeko, eta oraindikan 3 irabazi behar ditugu, gehien dituena. Valentziarrek ongi erantzun, zuzenean orain Belgikarren joku horretan, ez? Zuzenean kanpora botatzen, ziurtatzen. Arraiakin eta kanbiatu. Biharren arraia kasu honetan, arraia pasa. Lehenengo aldeko dute Belgikarren, baina bigarrena borrokatua da. Eta lehenengoa ere borrokatu izan liteke, Bai. Bilek lehen esan dugu, bezala arraia zona hortan. Eta ikusiko dugu, zenen alde atetzen duken. Gari! Horra doa jokalaria. Ikusten dugu, ez dakit, hautza hartzen edo... Ez dakit, ikusi duzue. Kuriosoa bada. Galdetu imerko zego partia bukatzeuken egin, zertako iten diken. Gero finala jokatzen badu,
galdetuko diogu, eta finalean esango dizuegu ikusentzulei, eta bestela galdetuko diogu ere, eta esango dizuegu ikusentzulei zer egiten duen. Horra, sake egitera. Eta hor ikusten dugu, Valentziarra nola ari diren taktika berotzen, onuntzago etortzeko. Sake luzea, barruan, erantzuna polita, erantzuna ere pikaina. Oso ongi erantzun, baina kanpora. Bai, eta Belgikarrentzako 15, 30 berdin, ikaragarri indartsu eman ziok berriz, bisera duen jokalariak, eta ofentzia markatzen nahi du bera, Bai. Nagusi du jokuan nire ustez. Eta hor ikusten dugu, Valentziarren lehen lerrokoak askotan sartu nahi duela jokoan, baina ez da ohartzen pilotak indar asko daramadela. Bai, kolpe zaila du. Kontrolatzea pilota hori oso zaila dela. Zaila du, baina lerrokoari utzizkero, naiz eta metro batzuk atzerago egon, pilotak ere abiadura galtzen du, indarra galtzen du, eta orduan kontrolatzeko errezagoa da. Oso ongi erantzun, eta oso ongi kontrolatu du hor orain bai lehen lerrokoak. Sake gaiztua indik benetan, eta nahi gabe esango nuke indutela tanto hau Valentziarrak. Sake laburra. Bai, laburra. Lehen lerrokoak ere lurrera bota behar izan du. Eta gero petxuan edo joziok, eta Valentziarra eta gai izan ditu arraia pasatzeko. Baina, bueno. 50. Bai. Arraia kokatuko dugu. 4 eta 5. Bosnako berdinketa izango dugu. Etzakit. Oreka haundila berrize eta duda asko zentzu urtean. Hau bai dela txapelketa bateko final erdi bat. Orekatua, borrokatua. Inor ez da nagusi. Sake ona, erantzuna ere ona. Eta, bueno, arraia txukuna kasuntan. Erdibideko arraia. Eta jokalari artean ere ikusten dugu giro ona dute. Bitaldeen artean. Hasieran ikusi dugu epailei mehatxuka, hainbat jokalari. Presioa sartu nahian edo, ez? Baina, bueno. 50, arraia pasa. Belgikarrak sakea berrize. Eta, bueno, atea berreko 15 dute hau Belgikarrak, 50 jartzeko. Horreldu du sakatzea. Sakea egiteko prest Belgikarra. Partida benetan luzea, 4 eta 5 markagailua jokuetan. 40 eta 30 joko honetako tantoak, Belgikarrak. Sake altua eta luzea, erantzuna ona, baino arraiatik. Kampo, 40 berdinketa. 40 berdin. Uste kasu honetan, Valentziarra ez dit, eskuko mina edo zerbait bat duela esango nuke. Hasieran mintzat, hasieran bezala behintzat ez dukain molatzen boleaz. Ez dik alako luzeruan muitzen pelota utxare gehioitek eta Holandarrak kostutzen ari dira, hor estiratzen ari dira. Armainetan. Zenere partida luzea nekeza. Oso ongi orain Valentziarrek defendatutako arraia. Kasu honetan ere garbi nola egin diken, gure aurrean pelota hartudik eta puntu hori epaileari erreferentziak utzi biharrian metro erdi bat aurrera edo pauso eman eta ua erakutsi. Eta epaileak jan, metro erdi. Ez, epaileak ondo ikusik eta ez di jan. Kasu ondo mintzat ez di jan. Bueno, 50 berdin. Ez dakit ba. Tanto erabaki horra. Bai. Eta aipatutakoa, aipatutakoa, Valentziarrek lotu ezkero 5 berdinketa, bestela 6 eta 4. Abantaia nabarmena.
Eta arraia nahiko aldeko dute Valentziarrek, baino hasiera batian bai, baina ikusiko dugu. 15 erabaki horra partiduan bilakaera ikusteko. horra sakea egiteko prest Valentziarra, karrerilla gutxiko sakea. Sakea egiteko prest, 3-4 paso eman. Altura handi gabe, erantzuna bikaina. Paregabia. Erantzuna Valentziarrena, kale eta 4 eta 6 aurretik dira Belgikarrak. Une erabaki horra partidan. Une erabaki horra. 2 puntuko abantaia. Bai, berriz beste kale bat eindik, Valentziar gaztiak. Eta ez dakit, jokalari horrek eskuko mina duen edo ze pasten zaion, bino asko bajatu bere rendimendua. Eta ondorioz ekipoak beak bai. Baina aldaketa egiteko 2 jokalari bai dituzte ba? Ez da, bihar bada aldaketarako jokalari horiek ez ditu posturtako jokalariak edo ez dakit ba, edo pentsatzeute alare guendikan gazte horrek eman dezaken, maila beak eman dezaken baino hobia dela. Ez dakit, zailda asmatzen zeatikan jarraitzen duen jokatzen, baina bueno, argi dona da bere maila desente jetxi dula kasu honetan mintzat. 4 eta 6 ordubiak bederatzi gutxi, ordubiak ere ate joka. Eta hemen seitzen dio, bai, ez dakit, ia partido ze bilakaera iken, bino oreka duk nagusi biharren finalerdioi ontan mintzat. Finala jokatzeko hastia izango dute? Finala jokatu bintzat ez ditu, jungo denak etxeta, ez? Txapela gubi ontzat? Gu ez ditu gaur txapeli bihar. Horra, Valentziarrak une erabaki honetan zer nolako erantzuna ematen dioten jokoari. Gogoratu 4 eta 6 aurretik ipini direla Belgikarrak. Hasieran aurretik ipini dira 1 eta 1. Gero 2 eta 1 aurretik jarri dira Valentziarrak eta ordutikan 2nako berdinketa, 3-2 aurretik Valentziarrak, 3nako berdinketa, 3-4 aurretik eta 4an geratu direnean Valentziarrak. 3tikan 6ra dira zuzenean Belgikarrak eta orain arraia polita ipini dute Valentziarrek. Bai, txukun. Airez ez dituk hain fin moldatu Belgikarrak eta ez ditek erresto guztizon bat lortu. Eta horren ondorio lortu iteken arraia. Horra orain bigarren arraia kokatzeko sake egitera Valentziarrak. 3-4 urrats eman. Gora, luze, ongi erantzun, eta ongi gelditu du, apur bat atzera xeago, baina arraia interesgarria, biak Valentziarrentzat. Bai, bi arraia pasa berrize, kasu honetan Belgikarra jongotuk sakatzea, eta errestuan Valentziarrak, nik uste altxa beharreko arraiak lituzketela. Eta horra argazki instituzionala. Jon Redondo, Felix ere. Bestia federazioko presidentia ez, pelotako Patxi Jauregi uste dela. Hori da, Patxi. Bai. Bueno, azkenean sari banaketarako etorri dira, baina oharka behan partida uste baino gehiago luzatzen ari da. Bai. Belgikarren sakea, ikusiko dugu, bi arraiak ipinita lehenengoa erabat aldeko dute Valentziarrek, bigarrengoa erdibidean dago, sakea atera dute. Luze, indartsu sakea. Belgikarrek erantzuna ona, eta lehenengoa ere ongi kontrolatu dute. Bai, bolez kaskar, asko bajatu juk zentzu hortan Valentziarrak. Eskaisa marjoziok, bole ez tegona izan eta aukerako pelota geldituziek Belgikarrai. Ondorioz 15 lortutek, 15 eta huts, eta biharren arraia jokuan momentu honetan. 4 eta 6 Belgikarrak aurretik, huts eta 15 ere Belgikarrak aurretik joku honetan, eta pilota aldaketa eskatzen ari dira, ariren bat. Bai, joskuran bat edo hautsiko guan, eta pelota kanbituitek,
Berriz hemen heldu duk sakatzea Belgikarra, eta lehen esan bezala biharren arraia jokuan. Horra, sakea egitera, Belgikarra, sake luzea, erresto ona, eta bote kaskarra egin. Bai, kasu honetan nik uste hor hormioia eta brean arteko junta bat bat, eta hor harrapatuik eta ez dik boteik apenazin pelotak. Ondoioz, Valentziarrantzako 15, 15 berdin. 15 berdinketa eta honekin Valentziarrak pixka eta auspotzen diren eta... Bai, bihar ditek egile esan, baina bueno, ikusiko diu. Berriz, luzea eta altua. Erantzuna, ona, eta erantzuna Belgikarrena ezin hobea. Bai. Eta hoi 15 duk. Sakian, kasu hortan, fondoko marra pasatzia falta duken bezala, jokuan pasa ezkeo marra hori airez, botekin jo gabe, ona du. Pasatzen dukenantzako ona. Eta hor, erantzuteko aukera ikezti utzi. Zuzenean, 5 metro luzeran, altueran ipini, eta eman. 15 Belgikarrentzat. 30 eta 15. Eta orain pelotaren bila. Valentziarrak bajatu inditu pixkoat, animoz lehen ikuste bera etorrita daudela, eta Belgikarrak hor seitzen txegez, oiu artean, karraxi batzuk, lehenengo arraiaren bila. Ondo erantzun, eta berriz ere, fondoko marratik, 15. Gutxitan ikusi dugu. Eskuko mina diteken, edo ze pasatzen duken, mino airez ez dituk bat ere erantzutena, eta azkenean partidua hortxe ziok, Aire horiek, difentzia markatzen txek, eta partiduak kolore hori jaik, inoiz baino hori. Azkenean apostu ira zinberdiak. Goizian zehar, girota bat joango zen fondoko marratik, 2, asko jota. Eta orain 2 jarraian, berriz ere. Bai. Eta horra, 15 berdinketatik, 15-40ko markagailura. Igaro batxu, bai. Beste sake bat itea, Belgikarra. Eta lehenengo arraia jartzera goaz. Sakea, bikaina, erantzuna. Ondo luze, baina zuzenean kanpora. Eta 7. jokoa, Belgikarrentzat, 4 eta 7. Nausitzen, nahi dituk, pixkanaka. Oaindikane partidu antzerekela ikusteuk, fuerte seitzentxek, regular, kontzentratuak, eta azkenian, baldintza hoidena kontuan hartuta gailentzen nahi dituk, nausitzen nahi dituk. Nik uste izan da une bat utxetikan igaro direnean aurretik ipintzera Valentziarrak, hauek ez dira buruz joan partidatik. Apurka behaien jokoa egin dute, une batean ere seguritate handiarekin jokatu dute. Ez dira peloteoan sartu eta zuzenean arraia ipintzera joan dira. Eta hor ez dute galdu beraien aukera. Hauek aldiz, orain izan duten bera etorri ditu. Une honetan, bera etorri dira eta erabat zuntxituta daude. Bai. Burumakur ikuste izkinik. Eta etzakit da. Behin hontezkio nik uste partidu hau Belgikarren alde ateko dukela. Eta ia, Sake luzea bezain altua. Erantzuna ona. Ongi erantzun ere. Eta orain, arraia. Belgikarrentzako nahiko arraia polita hasiera batian. Biharren sakia iteko prest. Bigarren arraiaren bila Belgikarren sakalaria. 4-6 zazpi urratxe eman, pilota gora, ona, eta arraia ipini du. Biharren arraia pasa, Valentziarrak sakera goain, eta Belgikarrak errestoa. Ia bi arraia haueke partiduan bilakera definituko dute. Belgikarrek lehenengoa aldeko. Bai, hasiera bati bai. Eta biharren arei,
Eta bigarrena erdibidean da, baino lehenengoa lortuz gero psikologikoki abantaila hartzeko aukera dute eta burumakur diren honetan berriz ere eskuak sekatzera. Ez zakit, ze helburukin itoteik noi. Baino, eskua hautzetan pasatzen du ondarretan. Ezkerreko eskuan iteik, eskubiak, emate zio geho pelota, orduan ez zakit. Zertago, galdetu hartzeo geho, a ber. Eskerrarekin pilota hartzerakoan irrista ez dadin. Zan ere, baina eskumakoan dauka pilota. Eskubiz jotzen ziok eta ezkerreko eskuakin hartzeik ondarra edo hautxotxo, orduan ez zakit. Eta dena eskumarekin egiten du. Bai. Pilota gora bota eta eman eskuarekin. Ezkerrakin jartzik, pelota gero eskubiakin jotzeko. Oain ezkerretan kokatu du. Ez dakit, zake nahiko arraroa badauka. Errantzuna ederra. Berriz ere Valentziarrak ipini zelaian. Bote luzea. Erantzuna ona. Valentziar gazteak zuzenean. Barruan. Oso erantzun du orain kolpe bat ikusi Belgikarrak. Hirugarren lerrokoak erantzun. Ongi. Belgikarraren erantzuna. Kanpora. Oso tanto bikaina eta txalo zaparra da orain. Armaian diren zalen partetik izan ere tanto ikusgarria. Azkenean Valentziarren alde atea dukainea. Ia biherren arraia oain jokuan. 4 eta 7 jokuei dagokionez markagailuan daukagun emaitza eta joku honetan 15 eta huts Valentziarrak nagusi. Valentziarren zake egingo dute bigarren arraia hau jokuan delarik. Pilota ezker eskuarekin hartu eta bota altura gutxikoa erantzuna zuzenean. Jokalari gaztea Valentziarrak erantzun. Barruan ipini atzelariak Belgikarren partetik erantzun. Jokalari gazteak Valentziarrak erantzun. Eta ezin izan du Sontan kintzia Belgikarran alde. Ezin izan du arraia hori gainditu. Eta 15nako berdinketa joku honetan. Luzeziak, partidu hau luzeziak, besteekin aldeatuta. Eta hoi pixkoat hautsi indukela azken aldian, Hasierako oreka ura hautsi induk. Ikusiko dugu nola bukatze duken. Baina partidu honetan hartutako palizak eragina izan lezake finalian. Ez dakit, ikusiko eskutatik eta nola dauden jokalariak. Eta gaina batez ere aldaketarik ez dutela, kontutan hartuta. Zake agindu luze erantzuna zuzenean kanpora, raia ipini dute. Nahi izan du luze jokatu, baino txarrean lurrera bota pilota eta arraia metro batzuk aurrera joan ondoren. 15nako berdinketa. Valentziarren sakatzailea. Sakea egiteko prest, eta gaina sakea arraroa du, pilota nahiko gorputzaren ingurura botatzen du. Oso ondo erantzun eta arraia ipini du. Batek toki batean, bestea. Aldala beti saiatzen ditu, metro erdi bat edo irabazten. Hori kirola pentsatuko ditek eta epailiai xirila sartzen saiatzen txuk. Ia 15na, bi arraia, ikusiko diu. Baina partiduak badirudi indarra galdula, hasierako oreka eta indarrua galdu indu. Eta batez ere velozidadia ere, orain makalagoa da jokoa. Hori Belgikarrentzat ere nik uste aldeko dutela, 5 jokalari izan da, moteldu.
abiadura gutxixio jarri partidari eta horrek denak ekarri du markagailua erabat irauli izana. Belgikarren sakea egiteko prest, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, urrats eta pilota gora. Gora, ongi erantzun eta lehenengo arraia ongi defendatu dute bigarrengoaren bila. Pelota egoki etorri ziok eskua, bino ez du bate ongi moldatu eta huts gutxi indizki jokalari honek, baino hau huts nabarmen txamarra, esango nikek. Hain da pilota txikia. Bai, zaila hau, beti ondo jotzeik etzeo, mutel, bestela makinak izango gizian. Eta gizakiak. Horra, bigarren sakea. Luze. Erantzuna. Txukuna erantzuna. Horra, Belgikarren golpea. Barruan, eta zuzenean. Fondoko marratik. 15, 30 berdinketa. Bai. Zer ari ziren, Valentziarrak esaten? Ia beste 30 berdin, okerrezpa naiz. Bai, 30 berdinketa eta 4 eta 7. Sakea berriz Belgikarra. Sake altua, Luzia. Erantzuna ona. Baita Belgikarranare. Ongi jokatu. Erantzuna ona. Eta bai, azkenian arraia ona. 3 lerro pasaizkik, 3 jokalari. Eta arraia txukuna azkenian. Batek ezin eman, besteak hankarekin azpiti pasa pilota. Eta hirugarrengoak ere ezin. Eta azkenean, metroak aurrera. Arraia polita. Eta aldeko metroak Belgikarrantzat, bai. Beste sake bat. Eta batean ematen zirudien kolpe horrekin, aldeko ipintzen zuela Valentziarrek. Ez, arrasta motaik eta ondo atezio azkenin jua. Arraia sake polita, ongi erantzun. Eta beste arraia bikain bat. Oso bat. Hemen egon leike partidua, Eta hasieran ikusi gu Valentziarrak min hartu da ziludila hor, eta hor berriz ere... Bai, oinaze gestuak iten nahi duk, eta etzakit. Zuntza usturaren bat edo... Bisake oso on bihar dizkite gorain Valentziarrak. Edo Belgikarren bi akats. Oidek. Errealon bat. Ze aurreneko arraia, bueno, bigarrengoa 10 metro dituzte, Belgikarrek defendatzeko. Nik uste partida hemen amaituko dela, bi arraia hauekin. Espero okerri biltzea eta partida gehiago berdintzea, ikuskizun gehiago izateko. Ia hasiera batian aurreneko arraia hau biharna baino hobia lukete Valentziarrek, alare ezte bat ere ona. Hor junduk, sake altua. Erantzuna ezin hobea baino. Kanpora. Metro batekin kanpora, lehenengoa, salbado. Bai, oidek. Azkenean hoixen biharna, ber. 50 Valentziarrak aurretik. Biharra, ia zenen alde atetzeuken, hasieratian Belgikarra atea berluketela emateu, saki hemen dator. Bigarren sakea, aipatu bezala gorputzari ongi pegatuta jartzen duen pilota. Horra, erantzuna. Ondo erantzun ere. Eta bigarren botean ongi salbatu dute kostata ere, Bai, Valentziarrak kolpeon bat joiteko aurrian bixi, eta Belgikarrak ere ondo intziotek aurre arraia horri. 40 berdin, eta ia ze pasteuken 15 hontan. Puri jantziok partidua,
Berriz tentsio pixko bat berreskuratuik, eta ia Rubiak eta 10 jada jodu. Eta ikusiko dugu, Valentziarren sakeak orain non kokatuko duen Arraia. Hortzia sake ona hasiera batean. Indartxo erantzuna, eta Arraia oso on bat. Erdiko marran bai. Arraia oso ona. 10 zentimetro aurresiago. Eta berriz Arraia pasa, 40 nahi justelako, Belgikarrak sakea, errestuan Valentziarrak, Arraia markatutek, eta agian azkena izan leiken kintzian aurre gaudek. Finalerdi honen oso eta beste oso bat aldeko dute Belgikarrek. Bai, hasiera batean mintza bai, akatsa hundi ikite ezpadute, mintzat atea berlukete kintze hau. Hortzetorrek sakea. Eta honek sake benetan gaiztoak ipintzen ditu, altura handikoak eta luzera handikoak. Luze, indartsu zia sakia, errestua kanpoa zuzenean. Eta dagoeneko Belgikarrak zailkatu dira finalerako. Holandarren kontra izangoa finala. Eta, bueno, final horrekatu espero da ikusi beharkoa. Belgikar hauek nola ekite joten finalai. Finalerdia jokatu ezin pronto. Baina ikusteko moduko partidua, polita. Gogoratu alde batetik Berlikon taldea holandarrak izango direla finalean. Eta bestetik Bas Rode talde belgikarra ere izango dela finalean. 4 eta 8 gailendu bai da Barsen taldearen aurka. Atxedentxo bat hartuko dugu eta minutu gutxi batzu barru eben izango gara gaurko Donostiako bote luzeko txapelketa honetako final handiari ekiteko. Eskerrik asko eta orain arte!